Kaixo, Juane Patxita Paulegea eta gaur kaneloiak iten erakutsiko dizuegu. Guk kaneloiak aukeratu diteu, pila guztaz ezkigu eta amonat eta gure amonat aitu nahi oroi bite gute. Hauek dira osagaiak, irina, tomate fritua, gatza eta gazta. Gurina, esnea, tipula da zenari ba? Pipermin beltza, haragi pikatu mixtoa, pasta plakak eta baratxuria. Eta horren, azenarioa zuritzea. Orain tipula pikatuko dugu. Orain bi baratxuri moztuko ditugu. Dena txikitutan astu erripeatak. Orain, barazkiak frigituko ditugu. Argia botako dugu. Fritoa botako dugu. Eta orain, plakak egosten jarriko ditugu. Lehenengo, bexamela egiteko gurina bota behar dugu eta desegitea itxingo dugu. Orain, irina botako dugu. Orain esnea pixkanakan hartuko diogu. Orain plakak sekatzen jarri ditugu. Orain, haragia plakan barru